long December, and there's reason to believe maybe this year will be better than the last. I can't Egunon, gaur suportzen da, tokatze jatera neuri klasi emotie Andrari. Baina atzau naiz goiz klasi emoteko, eta Andrak esan dozte, ni piztinara noie. Ahor, orduen piztinara junda, eta esan dozte gerotxu hau, etortzen danien, ingo gula klasi, Eta bitxartien, ezebez, egurre batukot, eta purrat irakurrikot, eta gero atzaldien bai edo bai, hemendik aldin bidogu, zen jarri joguz larregun hemen sartute. Orduan hartuko dugu autobusen bat, eta jungo gara ezakit Hondartzara, edo mendire, edo lekuren batera, ze hemen gehi hasin da. Days go by so fast, and it's one more day up in the canyons, and it's one more night in Hollywood. Motzia klasi Andriai, eta, nahi kondugun da, baina kostatzekako asko ulertzi orduan apurra degatxa egiten da. Eta baina aprobetxatuz ez dagoela euririk, goi esplaire, ia bueltat emoten duguna, ez osar? Autobusa hartzeko jumi gara unibertsiadera, eta orduan goiz bizikleta zara, eta gero hartuko dagoan autobusa. Baina ara jun baino lehen pasau bigara zelan da post officeetik, korreosetik edo, bisaldu bidogulako itxasen postal bat. Aixie! Uste dut autobusa galdu agule. The smell of hospitals in winter, and the feeling that it's all a lot of oysters, but no pearls. All at once you look across a crowded room to see the way that light attaches to a girl. And it's one more day up in the canyon.